Atxikimendua. Euskararekiko jarrera positiboa daukagu euskaldunok. Euskaldunok eta euskal herritar askok lotura estua eta atxikimendu handia dugu euskararekiko. Jarrera positiboa dugula erakusten dute ikerketek. Ikerketek bakarrik ez. Historia hurbilak ere erakusten digu hizkuntzarekiko lotura berezia dutela euskal herritarrek. Beste hizkuntza gutxiagotu gehienetan baino, mugimendu indartsuagoa garatu izan da gurean hizkuntzaren alde. Ehundaka ekimen sortu dira, eta egiten dira euskararen alde. Eskolak, euskaltegiak, aldizkariak, egunkariak, irratiak, kulturtaldeak. Egitasmoak eta egiturak sortzeaz gain, euskararen aldeko aldarrikapen eta ospakizunek erantzun eta atxikimendu handia dute baita ere. Ikusi besterik ez dago, milaka eta milaka euskal herritar nola hunkitzen diren korrika pasatzen ikusten dutenean. Euskal Herritik kanpoko herritarrak harri eta zur gelditzen dira korrika ezagutzerakoan. Haze erokeria. 10 egun eta gau, euri eta elur, etenik gabe 10 mila herritar korrika milaka kilometrotan euskararen aldeko mezua daraman lekukoa eskuz esku pasatzen. Herri berezia gurea, hizkuntzari oso lotua. Euskararen aldeko jarrera horrek eragina du gero hiztunen erabakietan eta hiztun asko dira berez erdaraz errazago egin arren euskara erabiltzen dutenak. Belaunaldi berriei euskara transmititzeko orduan ere argi ikusten da. Erdaraz errazago hitz egiten duten herritar askok adibidez, arreta berezia izaten dute seme-alabekin euskaraz egiteko. Euren bizitzaren beste alor askotan ez bezala, euskaraz egiten diete aurrei. Herritar askoren euskararen aldeko jarrera hauxe da euskarak duen indargunerik nagusiena.